naiz, nire guraso baserri haitu ziren bere garaien, eta baserritar naiz baserri jaioa, eta gero bai atera nintzen baserritik, urte batzuk genituen kanpon, baina gero bueltatzeko gogoa, eta azkenik 2000 urtean edo hartu nik baserriko ardura. Nire gurasoen baserriko ardura. Gu ere Donostitik etorri ginen, gurasoak baserritarrak, baina gu kalean jaio, kalean. Ez kalean, auzo baten eta jaio eta baratza, eta hori referentzi hori bagenuen, baina guretzako, nibentzako bintzatetzen referentzi importante bat, ez? Baina, ja Donostin baita ere zerbait, ez? Nik esaten duen bezala, baserriak zerbaiteatik tiratzen zigo. Eta hori, aukera erabaki genuen baserrira etortzea. Bili ginen baita ere Euskal osoan baserri bila eta lan, eta hauxe egokitu zitzaigun. Baserriaren nolabaiteko espezializazio bidea orduan indartzen ari zen. Esne behiak, edo aragi behiak, edo ardik, edo kostaldean baratza, edo ordura arteko nolabaiteko produzio anitzeko baserriaren eredu hori edo ja ikusten zen horrek ez zuela etorkizunik, ekonomikoki etorkizunik, eta gu berriz hona etorri genean horri utzi nahi genean. Eta salmenta ere zuzenean zentralera esnea saldu edo ganategitara aragia saldu eta hori baino, orain bertan proposatzen ari diren horrelako irteera batzuk ez zuzenean, salmenta zuzenean egitearena. Ez bakarrik merkauan, baizik eta zuzenean jendearen gana joatea, edo jendea baserrira etortzea. Eta, idea horiekin mintzat azaldu ginen hemen, eta, horrela abiatu ginen. Nolabait, bizimodu, oinarri, bizimodu osasuntsua egitea, ez? Orduan, nik pixka bat bai izan naiz saiatzen koherente izaten edo horrela, osasuntsu elikatzea, osasuntsu eoteko, eta niretzat nahi dutena, nire ingurukontzat ere bai, ez? Orduan, nekazaritza garbi bat egitea, ez? Eta, ni baserri pixka bat, osotasunen edo batez ere baratzan egiten dut lana, beste lagun batekin, eta gero baserriak, belardiak eta ditu, eta ardi batzu ditu. Ardi horiek arkuma batzuk ematen dizkiate, eta ez dut gaztaik eta hola egiten, eta simaura, ongarria, baratzan entzat, ez? Pixka zikloa itxinaien bertan. Gustoa sentitzen naiz, egiten du baratza herriko 15 familientzat, eta hor, ja, nik uste dut, hor lan asko daukete, egiteko, baina gustoa. Hombre, administraziotik mundu mailan ez, badago joera bat, alde batetik, janari produktuak ahalik eta merken produzitzeko edo produzitu erazteko, azkenean konsumitzaileak zenbat eta gutxiago gastatu janetan, orduan eta aukera gehiago dauka bestelako industria gauzak, elektrondomestikoak, kotxeak, bidaiak edo dena delakoak egiteko, ez? Orduan, hori ez da kasualidadez sortutako gauza bat, baizik eta goitik planifikatutako politika agraria planifikatu bat. Dela 20 urtera arte, 25 urtera arte, industriak langileak behar zituen, eta langile horiek nekazaritzan zeuden. Orduan, politika horrek ere laguntzen zuen baserriak ustuz, gelditzen ziren baserriak mekanizatu gehiago, jende gutxiagokin produzio gehiago lortu eta gainera merkeagoa. Eta gainera, baserritan hazitako jendea industriara joatea lanea. Eta horren apoiorako sortu da edo injartu da industria kimikoa. Baita ere, gerran garatutako industria berdina erabili izan da produktu fitosanitarioa deitzen diren horiek egiteko. Bai abono bezala eta baita ere tratamentu bezala. Hori izugarrizko lorpena da, norabait komila artean, teknikaren eta garapen norabaiteko kimiko honen lorpen bat da, baina azkenean zer lortzen da horrekin. Gehiago produzitzea bai, baina kalidadea gero eta gehiago jaisten da, eta horrek ez du inolako etorkizunik, ez? Orduan, badira nolabaiteko gizakiaren amets ero batzuk alde batetik progresoaren izenean
gehiago produzitzea. Bestaldetik natura menperatzea. Eta hori izan da, azkeneoko 50 urtetako joera hori izan da. Gaur egun ja ikusten da, eta orokorrean ikusten da horrek ez duela etorkizunik. Bai, orain arteko pentsakera izan da handia, asko, merke. Azkar. Bai. Eta gaur egun ikusten da, horrek bere bentajak izan ditu eta bere gauza honak izan ditu, ezin dugu hori baztertu, eta hala izan da. Baina horrek bere topea jo du eta orain ikusi behar dugu oreka non dagoen. Orduan, oreka bilatzean denon lana da, eta ez da baserritarrena bakarrik ez. Baserritarrak hor dudik gabe berein zuzeneko lana daukate, baina administrazioak ere bai. Eta batipat konsumitzaileak. Orduan, konsumitzaileari ez bazaio inporta euro bat gutxiago ordaintzeagatik granjako arrautza jatea, guk ez dago zeinik. Ez dago zeinik, baina konsumitzaileak konturatu behar da ea eskubiderik daukan, horrelako kaiolatxo baten lehen laut oiniru olio sartu, eta bizi guztianan ez argi, ez eguzki, ez belar eta ez ezer horrelan neukitzeko, berak zertxo bai merkeago jateko. Baina merkeago zer da? Osea, merkeago deitzen zaio euro bat gutxiago ordaintzen duelako, baina benetan merkeagoa da bere osasunak kalterako, ingurugiroaren kalterako, eta animalien esplotazioa, hori urte gutxitara aberrante ikusiko da. Baita ere ikusten dut janariari iritsia oso garrantzi gutxi ematea, esan nahi dut, kotxea ez dakit nolakoa ez dakit zer, eta janariari kalitateari ez diogu begiratu nik uste jatea, betetzea, nola oso gutxi eman diogu ez, esan nahi dut, oain hasigea pixka bat ez, osasuntxu egoteko edo, ez, gaur talde batekin umeekin egon naiz da osasuntxu azteko, ez, hori ez, esaten nien, azokak dituzue hori ez, barazki freskoa, garai-garaikoak eta bertakoak eta gauza horien bakoitzen balioa, ez. Baserritara joan, baserria ikusi, ezagutu, baserrian zer egiten den, nola egiten den, eta hori erakustea, da, zerbitzu bat baserriatarrak eman dezakenak, janaria bezain importantea. Jendea orduan jabetzen da, zer jaten ari den, zerbaitik egiten den eta nola egiten den, era batera da bestera, eta horrela esaten du, orduan baloratzen du benetan. Zer den fruta, horria, gazta, bestelakoa. Gehiago gutxiago oraindik, nekazaria eskalan, gizarteko eskalan nahiko atzean dago. Baina produktor izatetik aparte, nekazari izatetik aparte, irakasle izatera pasatzen baldin mazara, beste gauza bada, norberaren autoestimarako, umeen autoestimarako eta gizartearen baloraziarako ere bai. Eta iruditzen zait, deno garela berdinak, berdin medikua edo nekazaria, denak direla beharrezkoak, baina realidadean ez da hori gertatzen. Orduan, zubi horiek eta beste aktibidade horiek indartzean nik uste dute oso importantea dela. Eta salmentan zuzenan ere, zenbat eta gehiago jendeak ezagutu baserriak produktu horiek eta zuzenean, orduan eta baloratzeko bai. Eta behar duzu aprezio bat, egiten dezunan behar da, eske bestela, bai, haitu dezakezu egiten da, etxeako egiten duzu, eta guztua izea ez, baina horrek beste animo bat ematen dizu, bai, aprezio bat duzunen, esaten duzunen, ui, ze goitxoa, ez dakiz errez, eta, bai, behar da.